zaditu zure minak zeruan du arnasten. Zauri zara mendiezian, ta horregatik nauzu ezautzen etxe altuetan. Ies egin nahi du zure ametsak arratsero. Zure ametsak arratsero. Zure izenak murruetan mila marka ditu. Zure argiak eguna duazten. Zauri zara mendiezian, ta horregatik nauzu ezautzen etxe altuetan. Ies egin nahi du zure ametsak arratsero. Zure ametsak arratsero. Eta orain zuretzat ez dago irten biderik. Eta orain munduak zure kontra diardu. Industrigunetan hasi zinen. Zure argitzalekin atzoko hitzetan ezin zara kabitu. Atzoko odeia duzu arnas, eta orain zuretzat ez dago irten biderik. Eta orain munduak zure kontra diardu. Industrigunetan hasi omen zinen. Zure mundu argia ilunarazten. Zure arimarekin zure espetxearen amarauna. Zure espetxearen amarauna. Eskerrik asko, txalde hon denoi. Bueno, hegazken gaituzue, hau da gure lehenengo jendaurreko esperientzia, proposau ziguen, eta bueno, eskerrik asko arduradunei, gonbidapenagatik, eskerrik asko baita teknikariri eta hemen lanen izaten da noi. Goraintzik baita, streamingan jarraitzen aidan jendei,
gure lagun batzuk aidea jarraitzen, Urratxo Zumarratik eta gure entzikaientzak ere. Eta, bueno, aurreko kantua begietan izenekoa zenuen, hurrengoa Izar Euritsua, eta udaberri parten hasiko gaia benetan, lur uzten, gure hegazkinakin. Eta, bueno, nahi bali mazo saltxeatu mukuru.eus webgunen izango da gure berrik, eta gustatzea zaizu, aukera izango zuen berriz hemen, bergaran, edo beste nomaiten ikusteko. Hoxe, hurrengo kantua Izar Euritsua. Euritsua, are ahaltsua izan zinen, agertu zinen, herrietan barrena. Eta metxetan galdu zinen, hartan, zen zuretzat, eguzki zuri beltza. Eta metxetan galdu zinen, hartan, gerra itxua zen zuretzat, eguzki zuri beltza. Eta niretzat gordetako hitza, nahi baino urriago, eta ilunago, eta ederrago, eta ilunago. Orain da zuretzat ametsak jarraitu edo azteko garaia. Horregatik alabearrez elkarri agurresan behar izan genion atzo non nahi. Hilerik gabe gaur txuria, izurri berria, boladan jarria, sugarra hitzetan, negarra atzetan, zirrara
zati ahoa. Zalde ondan hoi, eskerrik asko etortziagatik. Baitza streaming bitzartez jarraitzen, ekitaldisa jarraitzuko da bendan hoi be. Hasi aurretik, esertan hasi aurretik ohartxo bat, bai. Ekitaldixe euskera zeingo dugu, baina itzulpen zerbitzu egongo da. Miren eukiko dugu hor goixan, gaztelerarako itzulpena eitzen, eta oiana eukiko dugu zeinu hizkuntzako itzulpena eitzen hor holtza gaina, bai. Ez dakit inok, preminarik daukan inok, pinganillorik ez da benartu. Si alguien necesita traducción simultánea al castellano, tenemos ahí unos pinganillos. Si alguien se ha quedado sin coger uno, denporaz garez. Oso ondo, bueno. Eskerrik asko lehenengo hegazkin taldeko Alain Karazo eta Josu Isaiasi. Eurak esan daen moduan, gaur lehenengo aldiz jendaurrian joten zeben, da, bueno, gozada bat izan deura gurekin eukitzia, eskerrik asko. Tekitaldixak irauten daben bitzartian, hor zuen eskerretara, eukiko ditugu Miren Fernandez, eta Are Castillak, eta eurak momentuan marrastutako irudisekin ilustrautuko ditue gaur hemen esandakoak. Eskerrik asko zue bixoi be. Bueno, garrantzitsua da guretako zuek hemen eukitzia, bai? Gure jardunan zentrua herritarrak dielako, pertsonak dielako, bai? Eta zuekin partekatu nahi dugu eitzen dugun hori. Hemen bildu zaituztegu, urrengo urtetarako ditugun helburuen berri emoteko. Eta aurrerantzean lanerako eukiko dugun eta gure gobernu talde honen iparra izango dan plana aurkezteko. Helburuak eta ekimenak jasotzen dituen plana. Gobernuan arduria hartu ginoanetik, norabide baten egongan lanean, eta egunerokotasunari erantzuten. Egungo osasun egoerak hala eskatutan, nahi baino gehixeutan, moldatu behar izan dugun eitxe hori, bai. Zoritxarrez alatoko jaku. Aurreikuspenak moldatu, baina betibe herritarrak eta betibe pertsonak erdigunean jarriaz saiatu gara lan eitzen. Oin, egin nahi dugun hori plan honetan jasotzen dugu. Egunerokoari erantzutiakin batera egonga plan honen gainean lanean. Hemendik urte batzutara begira zelako bergara irudikatzen ginoan eta ideia horrek helburutara ekarri ditugu. Eta helburu horrek egikaritzeko proiektuak, ekintzak eta ekimen zehatzak. Marrastu eta irudikatu ditugu, bai. Ordu asko eraman dozku planak eta indarra handia inbertidu behar izan dugu lan honetan. Baina egisa da, oin inbertidu dugun denpora eta honek aurrera begirako lana errestuko dozkula gare sinistuta, bai.
Gobernuan arduria hartu aurretik eta baitza ondoren be, herriko eragile desberdinekin, udal langileekin eta herritarrekin batera eduki dugun hartu emanetan jasotako ideiak eta proposamenak aintzakotzat hartu ditugu plana osatzeko orduan. Elkarlana dalako gobernu talde honen eitzeko modua. Hola ulertzen dugulako herrigintza, herritxik eta herrixakin elkarlanean eitzen dana. Eta besteik barik planaren aurkezpenarekin hasteko Gorka Artola alkateari emongo dotzat hitza. Eskerrik asko. Atzalde on danoi, eta eskerrik asko etortzearren. Gaurko ekitaldirako asmoa gobernu talde osua bertan egotia zen, baina egoiak ala baldintzota Kristina Markinak zinegotziak etxetik jarraitzu biako dago bilera beste hainbat eta hainbat bergarrek bezala. Hemen gare zinegotzi eta gobernu talde osua, Kristinan faltan, lurralde arloko ardura duzken Juan Luis González, Nagorin Urrategi eta Juanjo Azula alde batetik, herritxarren ardura duzken Itxasne, Dualizaristi eta Ekaitz Aranberri bestetik, eta herritxarretaz gain antolakuntzako ardura bepa duzken Aitor eta Ainoa. Eta gaurko asmoa, Ainoak aitzatu den moduan, ekintza plana aurkezteaz gain, ekintza plan horren identitatea markauko daben logua eta lema gaur gure ostean dauzkazuen aurkeztea bada. Bergara izan, bizi eta ekin. Izan, garen azarro garelako eta izan nahi duguna behargi daukagulako. Historia hundiko herrixa dalako Bergara eta jakin izan da bena moldatzen egoera desberdin askotara. Geuru buruari gobernu taldiak itxengontzan galderia zen, hemendik eta urte batzutara nola irudikatzen ginoan gure herrixa. Eta areta gehixau, azkenengo hilabetetan eukideun egoera desegonkor honetan. Irudikatzen saiatuga ikuspegi hori, argazki hori itxen saiatuga geure buruetan, eta horretarako bidia markatzen saiatuga gaur aurkeztuko dugun ekintza plan honekin. Izan nahi dugunaz gain, Bergaran bizi nahi dugula behargi daukagun kontua da, eta horretarako baldintza batzuk nahi ditugula. Elkarrekin, eta elkartasunean eraikiko dugun Bergara bat nahi dugu, jasangarritasunetik, feminismotik eta justizia sozialetik eraikitzakoa, elkar bizitza erraztuko da bena eta Bergara atsegin hau bat izango dana bizitzeko. Eta hori nola ezaugarretsu nahi duen be argi daukagu koloretsu eta bizi. Pertsona guztiak aintzat hartuko dituena, jatorri, adin edo izaera desberdineko guztientzat bizigarrixa izango dan herri bat irudikatzen dugulako. Eta Bergarrok bizitza duin bat izan daigun lan eitzen daben herri solidario bat irudikatzen dugu. Ez du bazten aurretik indako lan guztia eta usteot aitortu beharra daukagula geure helduek emondotzen guztia herrixari. Sortu zituzten zerbitzuak, lantegixak, hezkuntza proiektuak, herri mugimenduak, eta hasi horrendanaren ondorio da gaur egun daukagun herrixa. Eta ustot guri tokatzen jakula, emondako lan horren danari aitortzain, eta gure helduei zerbitzu eta bizi baldintza honenak bermatzea. Bestetik, haur eta gaztiak sujeto izan nahi dituen herri bat nahi dugu. Entzune ditugu eta eren biharrei be erantzun nahi dotzegu. Bergarar gazte horrek herrixan biziko badie eta bizi nahi baldin badabe geratzeko eta bertan bizitzeko baldintza batzu biako dituzte eta etxe bizitza, lana eta beste hainbat baldintza bermatu biako dotzegu. Eta aurretik bagenkixen beste gauza bat geuzte hainbat gauza be oso agerixen laga ditu pandemiak. Eta bada zaurgarrixenak oinguan be kaltetuenak izan diela. Horri be, modu solidarioan erantzun lehixola argi geratu da azkenen hilabetetan eta horretan indartu eta pausoak emoten jarraitzu dako dugula be argi daukagu. Eta ekin, usteot Bergarak berezko daukan iniziatiba eta gar hori baliotu biharra daukagulako Bergara berri horren eraikuntzan laguntzen, ez? Eta Bergarako udal gobernuak nola lan egin nahi daben eta Ainoak eitxatze zeban elkarrekin lan itxe horretaz gain badaukadako plan bat horretarako eta gaur aurkezten duen Bergara izan bizi ekin hau izango da laguste dugu hortarako bidea. Beste eragile eta erakundiekin zeuekin herritxarrekin osatu nahi dugu ekintza plan hau eta beste
hainbat parte hartzeen artean, hurrengo hilabetetan gaur egun ja diagnostiko bat martxan dago, eta hurrengo hilabetetan epe luziaura begirako plan estrategikoa martxan jarriko da, etorriko dana bai gaur aurkezten duen ekintza plana osatu eta alderantziz elkar elikatzera. Gaur aurkezten dugun planak irudikatzen dau legealdi hontan garatu nahi ditugun helburu eta ekintzak, eta gargi daukagu malgoa izan beharko dela, dinamiko izan beharko gala, eta neurgarrixa komeni jakule izatea. Malgoa eta dinamikoa, martxotik hona uste danok oso argi ikusi duelako, gaur balio da benak bihar igual ez da bela balio. Eta hortan uste dut oso importanti izango litzakela, gaina danok biholaxe ulertu eta malgutasun hori aitortzeaz. Eta neurgarrixa oso importantia alako planteamendu atitzen danean, helburuak betetzen gabitzen edo ez, jakin alizatia eta hori danon eskura behukitzea. Eta orduan bada asmua, gaur planteatzen den helburu eta ekintza horrek, denboran zehar identifikau, indikadore batzuk identifikau, eta horren inguruko informazioa herritar guztien eskura jartzea. Planan xehetasunak emoteko, Nagore eta Ekaitzi emongo zetitza, horrela. Arratsaldeon, Gorkak esan dabe moduan, Ekaitzetan gatoz plana jasotzen dituan helburuak zuekin partekatzera eta helburuekin batera ekintza zehatz batzuk azaltzera. Izan biziekinen biltzen dien helburuak die eta lehenengo izanekin hasiko gara. Izanen barruan, adibidez, helburu bat euskara gizarteko elementu bateratzaile bihurtu daukagu. Herri euskalduna da Bergara eta euskararen normalizazioan pausoak ematen jarraitzuko dugu. Horretarako, euskara bergarar guztio batuko gaituen hizkuntza izateko egitasmoak landuko ditugu. Ekintza batzuk izendatu ditugu eta horietako batzuk esatiarren bat adibidez, haur eta gazten eskolaz kanpoko mundua euskararen arnazgune izateko proiektua lantzea. Iruditzen jaku, euskara eskolako hizkuntza edo hizkuntza akademikoa dela ume eta gazte askontzako, eta nahiko ginuke akademikoa bakarrik izatea utzi eta eskolaz kanpoko eremuetara ere erabiltzeko aukera bideratuko dien ekintzak edo zehaztia. Beste ekintza bat, euskararen erabilera lan mundua sustatzeko proiektua garatzea litzake. Euskararen erronka handienetariko bat izan lehike hau gaur egun lan munduarena, eta horri be erantzun nahi dotzagu. Izanen barruan markatu dugun beste helburu bat, memoria partekatua bultzatu Bergaran. Historia handiko herrixa da Bergara, Gorka baitxatu dau, eta garaian garaira egokitzen jakin da bena. Izan garen azarro, Bergarar guztiek lekua izango daben memoria kolektiboa eraikitzera goiaz herrixakin batera. Horretarako ekintza batzuk aurrikusi ditugu eta hortaiko bat, gerra eta gerra ondoko gertaren inguruko txostena egitea izango da. Iruditzen jaku, memoria partekatu eraikitzeko narratibo objektiboetan oinarritzen da ariketa bat itxia interesanti izan leikela, narratiba objektiboetatik narratiba subjektiboetara saltu bat emoteko. Bai, eta sartuko ginekeia, bigarren ataldian, Bergara bizi ataldian, eta hirugarren helburu moduan daukagu bergaratze egin eta jasangarrixa eraikitzea. Pertsonak erdigunia jarriko dituan, eta gure gaiko bizimodura eta hiri eredura egokituko dan Bergara eraikiko du. Aurren da adinekuen ongizatia kontuan izango da bena. Eurentzak aproposa dana, beste kaiontzekoentzat be aproposa dalako. Eta helburu horrei erantzunez bi ekintza aipatuko ditut. Batetik San Josepen eguneko zentro harina martxan jartzea. Dakizue San Josepen zeuan eguneko zentroa Ernaira eraman dala, eta horren lokal bat utzi geratu da, San Josepen. Eta, egingo guma izango da, San Josepen lokal horretan, dependentzia maila harinago daukatenei alternatiba bat eskaintzia. Beste ekintza bat, lehenkoka gehitxatu da bai, 2030 begirako plan estrategikoa egitea da. Bai, eta udaran ordenamentua eta baliabideak, plan horretan esarritxako helburuak betetzera bideratzea. Baina nahi duguna da, epertain luzeko begirada bat ematia udaleko jardun nahi, eta datozen urteetako norabidea markatuko da ben, oinarrixak esarriko ditugu, Bergararekin batera. Laugarren helburua, ume eta gazte guztien ongizatia bermatzeko eskolak komunitateko eragile bihurtzia da. Bai, herri guztia dira ezitzaile,
kontua da zein baloretan ezin nahi dugun, ezta? Zein balore dian nahi ditugun horrek. Bergararrak eta bergarako eragileak hezkuntza komunitate beran parte dira, eta gaurko eta biharko erronkei erantzuteko biharrezkoak izango dira balio partekatu batzuk. Eskolan noski, zer esan handiz eukiko da bez, langintza horretan. Helburu horri erantzuteko besteak beste hezkuntza maixa sortuko dugu. Bai hezkuntza arautuan eta bai hezkuntza araututik kanpo, eragile pila bat euskagu herrixan, asmoa da mai horretan danak batu, eta eragileekin batera, proposamenak, ekintzak, proiektuak, hausnarketak bideratu eta gauzatzea. Hurrengo helburua, Bergarako biodibertsitatea babestu eta zaindu. Herrian ditugun naturgunia babestia beharrezko altxorrak dira. Hain zuzen be, Bergara atsegin da bizigarria izateko ezinbesteko baldintza badalako. Helburu hori betetzeko ekintzak bi markatu ditugula ikusten duzuen, Bergara eukaliptorik gabeko herri egitea eta biodibertsitate planetik ekintzak garatzea. Argi eta garbi, egoera ez dela lasai egotekoa momentu honetan. Ezinbestekotzat jotzen dugu biodibertsitate planain eta esandako moduan bertan zehaztutako ekintzak garatzea. Beste helburu bat izango litzake belaunaldi arteko harremanak sortzea. Pentsatzen dugu elkarrengandik ikasteko asko daukagula adin desberdinetako bergararrok. Hori bultzatzeko espazioak sortu nahi ditugu. Ekintza bat, erdiguneko eremu bat erabirritu gune estalia sortuz izango litzake. Bergara daukan beharretako bat bada aisialdirako gune estaliak izatea, eta batekin hasiko gara. Eta batekin hasiko garen horretan, belaunaldien arteko harremanak bultzatzeko helburuarekin. Hurrengo helburua zazpigarrena, auzuen garapen orekatu eta jasangarria bultzatzea da. Bergarako auzo guztietan modu duinean bizi izateko baldintzak bermatzeko lan egingo dugu. Helburu betetzeko ekintza bat, landa eremuko etxe guztietara banda zabala eramatea da. Badakigu gaur egun interneteko konexioa oinarrizko premia bihurtu dela, eta auzua biziri mantentzeko gure asmoai erantzunez, premia hori asetuko dugu. Hurrengo helburua Bergaragon ongizatia oinarrizko beharrak bermatzea da. Bergaragon oinarrizko beharrak bermatzea. Bergarar guztiok modu duinean bizitzeko eskubidea daukagunez ez, balibeda jarriko ditugu zaurgarritasun egoerak saihesteko. Besteak beste, ekintza bat da etxe bizitza dutzak alokairuan jartzeko plana, eitxia. Etxe guzpila dauzkagu, ezta? Bergaran batez behalde sarretan, eta aldi berian, etxe bizitza premia handia dago. Eta, plan horren bitxartez alokairua sustatzea da asmoa. Bederatzigarren helburei dagokionez, kirolak gizarte kohesiorako tresna moduan bultzatzea izango litzake. Pisu handia dauka kirolak Bergaran, eta kirolak batu ditzen gaitzu. Horregatik, adin guztietako bergararrek ariketa fisikoa egiteko aukera izan dezaten egingo dugu lan. Ekintza desberdinak zehaztu ditugu, eta aitzatzekotan, oinezko eta bizikletentzako Bergarako ibilbideak berreskuratu eta mapa sortzea litzake bat. Beste mugikortasun eredu bati lekua egin nahi dotzagu herrixan eta hori izango litzake ekintza bat. Beste ekintza bat, eskola kirola birplanteatu izango litzake. Eskola kirola gune hezitzailea da eta balio hezitzaileetan jarduteko pausuak ematen jarraitzuko dugu zentzu honetan. 10. helburua, Bergararrontzat lan duina bultzatu izango litzake. Bergaran bizi ahal izateko, Gorka baitxatu dau, gazte zeineldu izan ezinbesteko baldintza da lan duina izatea. Eta horri begirabe, hainbat lan hildo garatuko ditugu. Aipatuko neuke, udaleko kontratazioetan klausula sozialak eta berdintasunekoak sartzea izango den ekintza. Udalak eitzen dituan gastu ekonomikoarekin gizarte aldaketan pausuak emotia izango litzake honekin lortu nahi duguna. Beste helburua eta administrazioa, herritarrengan gerturatu eta prozedurak erraztea da. Udalakin harreman erraztu eta herritarrei erantzun egokia emateko, udal baliabide eta prozedurak moldatuko ditugu, bai. Gertuko administrazio batek, eman behar daben zerbitzua hobetuz. Eta, ekintzetako bat, hauxe litzake, udala eta herritarren arteko komunikazio bideak hobetzea, prozeduraren jarraipenerako bideak esartzea eta udalaren erantzuna beti ziurtatzea. Eta sartuko ginekeia, 3. azkenengo atalian, Bergaraekin atalian, eta 12. helburua hoxe litzake. Bergararen eraldaketarako kultur mediazioa sustatzea.
udalak erraztaile rola, bitartekari rola jokatu nahi dau, bergararen eragileen artean kultur sorkuntza bultzatu eta proiektu eraldatzaileak martxan jartzeko. Eta, pare bat ekintza aipatuko ditut, helburu honi erantzuten dutenak. Bata da, Arrizuriaga eraikina egonkortzeko lana gaitxia, eta bestia Arrizuriagako kultur proiektua egitia. Eraikin ederra daukagu Bergara erdikaldean, eremu eder batian gainera. Hori balixuan jartzeko lanak egitxiaz gain, ingo gune izango da Arrizuriaga kulturara bideratzeko proiektua garatzia. 13. helburua emakumeentzako espazio erreferenteak sortzea litzake. Emakumeen topaketarako, eztabaidarako eta gogoetarako espazioak behar ditugu Bergaran. Emakume eta gizonen berdintasunen aldeko borrokaren elkargune izango dienak. Eta horretarako ekintzetako bat, emakume etxearen proiektua mugimendu feministarekin batera diseinatzea izango litzake. Emakumeentzako erreferente izango den espazio bat egingo dugu, eki behar dugula beharrezko ikusten dugu leku fisiko batian kokatuta. Biharrak partekatzeko, alduntzeko, behar izan ez gero aholkularitza zerbitzu bat martxan jartzeko, eta guztia nahiko genuke mugimendu feministarekin egin. 14. helburuari dagokionez, auzolana komunitatea eraikitzeko tresna bihurtzea izango litzake. Auzolana balioan jarriko dugu, eta berau baliatuko dugu Bergararon arteko harremanak landu eta espazioak berreskuratu edo mantentzeko. Ekintzetako bat, auzolana burutzeko plana egitea eragilekin batera izango da. Iruditzen jaku, auzolanak elkarrekin egitea daukala oinarrixan, eta elkarrekin diseinatzera goiaz, elkarrekin burutuko ditugun lanak. Urrengo helburua 15. 2023ko Bergaran CO2 isurketak 120% artean murriztia eta energia kontsumua 110% gutxitzea. Larrialdi klimatiko egoeran gare. Eta mundu mailako erronka horri gure herritxik erantzun gotzau biharrezkoa dian neurriak hartuz. Bestia beste, etxe bizitzetan energia efizientzia obrak egiteko diru laguntza sortuko dugu. Helburua lortzeko herritxarrentzako laguntza biratuko ditugu. Eta horrez gain, udalak energia berriztagarritza erostia lehen etxiko dau, eta udal kontratazioetan ingurumen klausulak sartuko dira. Azken bi ekintza honetan, azken bi ekintza hauek egongo da bideratuta, udalan gastua inguru beran zaintzara bideratzen. Eta 16. helburua, Bergaran eraldaketa soziala sustatzea da. Jasangarritasuna eta komunitatean onura helburutzat hartuta, Bergara atsegin da justu hau bat eraikitzeko proiektuak martxan jarriko ditugu. Bi aipatuko ditut hemen, bata laboratoriumekin lotuta, eraldaketa sozialerako berrikuntza gune moduan, berraktibatuta nahi dugu. Badakigu, martxan jarri esanean, laboratorium misio moduan zeukan berrikuntza soziala eta eraldaketa sustatzia, eta hasierako misio horri hobatu nahi dutzagu. Hortaz gain, Bergaran eraldaketa soziala bultzatzeko prozesua herritxarrekin batera martxan jartzea da asmoa. Badakigulako eraldaketa herritxek etorriko da, eta udala bide lagun izango da bide hortan. 17. helburuei dagokionez, lehen sektorea eta herri jasangarria uztartuko dituen politikak sustatu. Tokian tokiko elikagaien ekoizpen eta horniketa sariak izateak daukan garrantzitsuan jakitun, lehen sektoria indartzeko pausuak emango ditugu. Eta horteko ekintza bat izango da lur publikoen politika definitzea. Herriarenak dien lurren izaera eta trataera definituko ditugu. Eta azkenengo helburua 18. Herrigintzan gazteen inplikazioa erraztia da. Gazteak Bergara eraikitzelakoan hots propioa izan dezaten, izan deixen, biharrezkoa iruditze jaku foruak eta espazioak sortzia. Eta horrekin lotuta, helburu horri erantzunez, gaztien forua sortzia da ekintzetako bat. Herrigintzan, esan duten moduan, gaztien hitza eduki deixen. Ikusten dozen moduan, 18 helburu bota ditugu hemen bata bestien atzean, eta ekintza zehaz batzuk azaldu ditugu, baina zuen lekuan topo duzuen eskurrizetan agertzen dira helburu guztiak eta helburu bakoitzerako hor ikusi ditugun ekintzak. Hau da motzian Bergara izan biziekin plana jasotzen da bena. Horrek eta ekaitzek aitzatu dituen ekintza horrek helburu bakoitzean pare bat aitzatu ditue,
Esan bezala, da nire 85 bate ekintza osatuta dago plana, denboretan, kronograma baten sartuta, aurrekontu estimazio bat inda, eta horretako asko eta asko, 2021 baterako delako urartu ditzen aurrekontutan, ja txertatuta dienak. Esan bezala, hau bada legealdi hontan plangintzan sartu eta aurrera etaratzeko asmoa da ona, baina ez da dokumentu estrategiko bakarra. Eta lehen aitzatu duten moduan, borondatea hurrengo hilabetetan, epe luziaura begirako plan estrategikoaren lanketa hastia da, eta horrek nolabait motia hau osatu eta alkarrelikatuko dien beste lanketa bat. Oin zeuena daitza sortzen dien galderak, zalantzak, iradokizunak, edo zer. Tartetxo bat hartuko dugu, Miren eta Arek osatzen jarraitzu dabe bitxartean mosaikotxo hau, eta igual ere, ez dakit bukatzen zabizte edo ondio ez? Baten batek galdera badoka bitxartean, eta bestela laizterritza pasakotzeu, erakasaltzeko, zer jaso daben, eta nola irudikatu daben planteamentua. Mikel prest dago hemen, baten batek hitzartzen nik baldin badau. Bota, Miren. Mikel. Ikusi bezala azkenian marrazki bidez jaso dugu aitxatutako hainbat ideia. Azkenian, komentatze esan ez, lema berrixakin Bergara izan, bizi eta ekin nahi dan herri badala, eta azkenian ekintza plan honetan jasotzen dana da urrengo galderari erantzuna, nolako Bergara irudikatzen dugu etorkizunera begira. Orduan bai da pixkat ideiak helburu eta ekimen bihurtzen dituan plan bat, herritik eta herritarrekin landutakoa, eta jasangarritasunetik, feminismotik eta ekintza sozialetik bai. Puntu bakoitzakin ekintza ezberdinak jaso dira, ez? Lehenengo puntua izan puntua, izan garen azarro eta izan nahi duguna argi, eta hor barruan jasotze zianak zian, lan mundua euskaldundu nahi zala, eskolaz kanpoko mundua baitxa, ez? Azkenean eskolatik aratago umiak euskeraz berba itxeko espazio horrek albideratu, memoria kolektibo bat eraiki nahi dela, gerra eta gerra osteko gauza dana jaso dituan txosten baten bitxartez, San Josepeko bezentro harina martxan jarri, prospektiba lan bat behin nahi da 2030 begirako plan estrategiko bat landuz, hezkuntza mahai bat sortu, herri mailan bai hezkuntza eragile ezberdinak parte hartuko debena, eukalipto gabeko herri bat sortu, eta horrekin batera bai biodibertsitate plan bat martxan jarri, zentruan gune estali bat bai eraiki aisialdirako leku bezala, landa eremura banda zabala eraman, etxe bizitza hutsak batez behaldezarrian darenak alokairuan jarri, gizarte larrialdietarako laguntzetara horre dirua bideratu, bizikletekin eta oinezkoendako bidiak eta landu, eskola kirola berplanteatu, bai hor komentatzen ez, azkenian hezkuntza olako espazioetan bai lantzen dela, ez eskola eremuan bakarrik, eta hor buelta bat eman nahi jakola horri baitxa. Udaleko kontratazioetan klausula sozialak txertatu eta berdintasuneko klausulak, eraldaketa beti herrixakin eta herritxik landu,
lur publikoen politika txertatu, laboratoriuma pixkat berraktibatu, Harri Zuriaga bai egonkortu eta bertan dagoen proiektua martxan jarri, emakumeen etxea feministekin batera landu, energia berriztagarriai importantzia eman eta lehen etxi, energia efizientzia bebai txertatu, ingurumen klausula ezberdinak martxan jarri bebai udaletik lantzenean gauza denetan, eta gaztiei hitza eman, gazte foro bat martxan jarriz. Eta, esandako gauzan artean honedia pixkat labur-labur jaso ditugunak, gero nahi baldin mozue pasau begiratzera, eta hoiz esango zandana. Hori da gaitasuna ordu erdixan botatakoa irudi batera ekartzekoa. Ez daki sortudan, errepasoarekin sortudan zalentzaren bat, galderan bat batek zoze daukan. Eta nahi neban, esan, udaletxiai, eukiditzugun, jundan egunetan, itzaldixa bertan hemen udalak antolautakoak, hanbe irten direla gai bat baino gehiago, txertole izkena plan honetan. Eta merezi da bela hango gauzape, nahiko planteamentu honak egin dira ingurumen aldetik eta lurralde antolaketa aldetik, eta haman komunidadia indartzia, eta hainbat gauza sortu dian eta merezi da bela. Nik uste dut, azkenengo, ziklo honetan, itzaldixen ziklo honetan, itzaldixen zikloa bera bada ekintza planaren neurrizetako bat. Azkenean, esaten ginoanean, hausnarketak sortu da diela eta eztabaida sortu da diela gauzen inguruan planteamendu berrixak itxeko asmo horrekin zijoia zen ziklo honek eta ustoten monda bela. Ondio azkenengoa gelditze jaku, konturatuko zineten helburuetako batzutan, adibidez lurraren eta erabileran eta udalak lurren politika definitzerako biharrian eta ja jasotzen diela neurri batzuk segurazko ziklotan itxatu dienak, baina esan duen moduan ekintza plana malgua izango da eta irtetzen dien bihar proposamen berri horrek dudabarik aztertu edako da gisa plantau eskero junbiako ditxertatzen ekintza plan honetan eta lehen etxatu duen moduan laiztar hasiko dugun lanketa estrategikoetan. Nik baten biharrean bi galdera botako zuet. Alde batetik, Harri Zuriagako proiektuan behin da, pixkat horren gainean sakondu alda gehiago, ze goeratan dago, pixkat horren inguruan informazio gehiago emun baldin baduzue. Eta bigarrena, auzuak komentatzen dienean, Bergarako hiriguneko periferia kontutan hartzen da, hor badare adibidez Alto Sornos, Zubixe aurre martoko inguru hori badaukala bai bihar batzuk, eta horrek kontutan hartu dira. Harri Zuriagan egoeria momentu honetan badakigu oso eskasa dela, parkea bere itxitxa daukagu segurtasun arazoa gaitxik, eta lehenengo planteamendu eta ja jasota dagoen aurre kontutan da hori egonkortzeko diru partida bat, behintzat aukera emango lukiena parkea erabilgarri jartzeko. Eta baitxa dago jasota aurrekontuetan diru partida bat horretarako proiektu bat idazten hasteko. Hor ez dago definizio gehiagorik. Eta horre haitxik aitzatzen ginoen proiektua idatzi eta garatzeko planteamendua mahai gainean jarri. Hori dudabarik egonkortzearekin batera martxan jarri beharko litzaken prozesu bat izan beharko litzake, eragiletan orbanakoekin definitzeko horren erabilera zen izan biadan, eta ze forma hartu biadaben. Bigarrena, auzuak.
eta hori bada adibidez taldian be eztabaida erabili izan duen gaizetako bat. Bergarak badauka herrigune oso importante bat, badauka periferia bat, eta badauzka landauzo asko eta potentiak, ez? Eta egisa da, udalian askotan ikuspegisa auzu eta ezberdintzen danean, juten jakulan landauzotara. Saiatzen gabitz eta aipatzen ekintzetako bat moduan adibidez, Zubitxa masterreka ardatzaren kontua hor dago, hori ekintza planean jasota dago eta aurrekontutarako konpromiso hartuta 2023 arteko tarte horretan garatzeko, Martokoa Zubitxa horren be badago plantamentu sumiau bat, eta badare beste periferiako inguru batzuk segurazko atenzio pixka gehiago eskatzen da benak. Baina aitortuta askotan auzuetaz gabitzen dian landauzotara eta landauzo batzutara enfokia gehiago juten dala. Hori be, halaxe da. Ni lan egiten dut Bergaran, ez eta Bergaratarra ez izan, eta ondo dakizuten bezala lan egiten den Bergaran, enpresa taldeetan. Bi enpresa talde dauzkagu, eta saiatzen gea, enpresak elkarlanean aritu daitezen, eta elkarlane horretatik zozeron ateratzen dugun, beraien etorkizunerako eta lehiakortasunerako, ez da? Ondo dakigu, eta ondo gainean zaudetezuek proiektu horiei buruz. Orduan, nik aldera baino, lehenbizi eskarrak eman nahi nuen, udalaren babesaren gatik orduzkagun bi proiektu horretarako, eta kezka bat ere adirazi. Badakit kezka hori ere zuek ere baduzuela, eta zer ikusiri dauka Bergaran daukagu lur industrialarekin, ez? Ezagutzen dugu ze poligono daukagun Larramendin, zenolako baldintzak zorrozak eta atzaileak suposatzen duten enpresentzat, eta badakigu enpresen egoera batzuk Bergararak izan da, beste leku batea junbar izan dutena, ez? Eta, kezka hori konpartitzea edo partekatzea besterik enuen nahi, eta animatu, zertan hortan aurreratzeko aukera okiezkeo, saiatzeko, ez? Lan lerro hortan, hor dakagun arazori saiesten saiatzeko, ez da? Bada, udal gobernuak konpartitzen daben kezka bat, bai. Ez dakite ezaguna da, baina hor badaukagu hor basalgo aldian Larramendi industriagunea. Praktikamente kasi gutzik dagoen espazio enorme bada, eta esprik kudeatzen dabena, eta gure enpresendako momentu honetan inasumibliak dien presiotan saltzen den lur industrial bat. Eta horrek zoritzarrez azkenengoko urtetan esango nuke ekarri dau Bergako enpresa batzuk inguruko herrixetara joan behar izatea. Azkenengoko, Juan Baka aipatu ditu bi enpresa talde bai, daukagu enpresare eta oin hasi berri dan loturen da inguruko FCC taldea bai, edo FEX taldea. Azkenengoko enpresareko bileran, aste honetan izan dan honetan kezka umai gainean jarri zan, eta urrengoko martxoko bilerarako gai zerrendan lehenengo puntu moduan jarri dugu bai. Zeo zein beharrian gare, laguntza eskatu beharra eukiko dugu, bai, enpresa desberdinei, eta gaiari aldoun neurrixan heldu beharra daukagu. Ez da eukiko irten bide errezik, baina, Bai. Eta nik usten dut, zoritxarrez azkenengoko urtetan dandok entzun dugula, bai, enpresa bat joan dela beste bat, eta egoeriak eskagarrixea da benetan, bai. Bada, kurioso ez, Bergarako planeamentuak badauzka lur industrialak, eta dagon biharra asetzeko lain, baina baldintzak zailtzen dabe, gure herriko enpresa batzuk bertan gelditzu alizatearen aktibidade bertan errotzea. Eta uste hainoak zen da moduan heldu beharreko kontua, eta Juan Bake badakin zen moduan bagabitze horren gainean. De hecho, ekintzetako baten be aipatzen da, eta bada poligono industrialen bizi berritzia aipatzen da, baina bizi berritzia eta berplanteatzia be
ikustezen erabilerak eta antolamendua egokitzeko nolabait hortan eragin ahal izateko. Arratsaldeon, nirenan galdetu aipatu duzuen esparru ezberdinetan, auzolanean, kohesio sozialean etorkinen parte hartzia horretan erreparatu duzuen Ez daukagu zalantzaik, martxan jartzen dien danetan, saiakera izan beharko litekela proiektu inklusiboak izateko. Eta horretan, jatorri desberdineko bergararrak kontunokiako inuzkela, inongo dudabarik. Bai bereziki, lantzen ginuela, saiatzen ginela gauza batzuen txertatzen, eta hor badare proiektu batzuk emongo benak aukerak segurasko maila intergenerazionalean planteatzen den moduan, jatorri, izaera edo beste hainbat anistasun jasoko dituen proiektuak aurrera etaratzen eta nolabait hori dana lantzen. Baina bai, Elikin be askotan komento dugun neurtzean uste badala hori beste erronketako bat, ez? Besterik espaldin bada, nik gonbidatu, hau bada legealdi hontarako planteatzen den ekintza plana, uste oso plan txukuna irten dana eta aurrera etaratzeko konpromisoa daukaguna, eta horretan zeuen eragilien eta herritarren eskutik inbiako hula. Eta horretarako bai hurrengo parte hartze dinamika guztietarako deialdize zabaldu, baina baitxa edozein egunetan gutako edozeinen bidez deitzu, atia jo eta hortarako garela. Hau aberaztu, moldatu edo beste planteamendu batzuk txertatzen juteko. Nire partetik eskerrak emotia danoi. Esku ezkerrez gurutze santua egin dukelako. Aurra jipoitu haute behin eta berriz esku ezkerrez